Eta ordunetan egin ohi dugun bezala tertuliari ekin behar diogu, aktualitatearekin eta eguneroko tasunean gurean gertak kirolei erreparatzeko sintonia da, entzuten ari garena, eta hemen da gurekin Idoi Altuna, egunon Idoia. Kaixo egunon. Eta entzuten Saharara begira jarri behar dugu, azken aldian jazarpen handia bizitzen ari dira Sahara. Kale gorrian saioan jarraitzen dugu eta autismoari erreparatu behar diogu gaur, errealitate ezezaguna askorentzat akaso.